errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Euskal deklinabidearen ezaugarrietako bat, bizidun eta bizigabeen arteko bereizketa da. Izan ere, izen bizidunekin, pertsona eta animalia izenekin, leku denborazko kasuen ordez, beste kasu batzuk erabiltzen dira. Ikus dezagun. Norengan, non. Norengandik, nondik. Norengana, nora. Norenganantz, norantz. Norenganaino, noraino. Bizigabe horiek urrengo bideoan aztertuko ditugu. Bideo honetan bizidunak ikusiko ditugu. Errotuluan ikusi duzuen bezala, kasu guztiek noren kasu marka eta gan bizidun adierazgarria daukate. Bukaeran bakoitzak bere atzizkia eransten dio. Norengan inesiboa da. Noren jabego genitiboa gehi gan. Esan nahiari dagokionez, non kasuaren baliokidea da, baina non ez bezala, norengan bizidunekin erabiltzen da. Maiz, euskara mintzatuan batez ere, singularrean, izen ordainetan eta izen berezietan, noren kasu marka ezabatu egiten da. Niregan, nigan bilakatzen da. Iregan, igan. Guregan, gugan. Eta zuregan, zugan. Eta amarengan, amagan. Semearengan, semeagan. Martarengan, martagan eta bar. Batzuetan, norengan kasua bizigabeekin ere erabiltzen da. Esaterako. Konfidantza osoa dut herriarengan. Norengandik ablatiboa da. Noren jabego genitiboa gehi gandik. Esan nahiari dagokionez, nondik kasuaren baliokidea da, baina nondik ez bezala norengandik bizidunekin erabiltzen da. Maiz, euskara mintzatuan batez ere, singularrean, izen ordainetan eta izen berezietan noren kasu marka ezabatu egiten da. Niregandik, nigandik bihurtzen da. Iregandik, igandik. Guregandik, gugandik. Eta zuregandik, zugandik. Eta amarengandik, semearengandik eta martarengandik bezalako izenek, amagandik, semeagandik eta martagandik bilakatzen dira. Euskal Herriko iparraldera joaten bazarete, norenganik eta noren baitarik aldaerak entzungo dituzue. Zuengandik ez dut ezer espero. Zuetarik ez dut ezer espero. Beraz, bizidunekin en gehi gandik. Ikus dezagun adibide txiki bat. Proiektua ona da, baina nork emango digu dirua? Albertori eskatu diot. Albertori? Nik ez dut ezer espero Albertoren gandik. Eta Mirenen gandik asko espero duzu ala? Bueno, Miren nire laguna da. Eta Alberto nirea? Norengana, norenganantz, norenganaino. Hirurak dira adlatiboak. Norengana adlatiboa. Norenganantz hurbiltze adlatiboa eta norenganaino muga adlatiboa. Esan nahiari dagokionez, nora, norantz eta noraino kasuen baliokideak dira, baina
Nora, norantz eta noraino ez bezala, norengana, norenganantz eta norenganaino, bizidunekin erabiltzen dira. Bizidunak, norengana, norenganantz, norenganaino. Bizigabeak, nora, norantz, noraino. Askotan, euskara mintzatuan batez ere, singularrean, izen ordainetan eta izen berezietan, noren kasumarka ezabatu egiten da. Niregana, nigana, nireganantz, niganantz, eta nireganaino, niganaino bilakatzen dira. Eta amarengana, amagana, amarenganantz, amaganantz, eta amarenganaino, amaganaino. Norengana deklinabide kasuak zenbaitetan ko atzizkia hartzen du, norenganako izen laguna sortzeko. Nerearenganako maitasuna handia da. Arenganako joera itxuak galduko du Mikel.